Arratsaldirako prezgo de berriz ere, zurrelako butaka saioan, eta gaur, dagoeneko aurreratu dugun bezala, Amama filma izango dugu abiapuntu, galetuko diogu, ea zer iruditu zaien, baina bestelako filmei buruz ere hitz egiteko aukera izango dugu, gure gaurko bi kritikariekin, zinea.euseko Uxu Barcelus eta Argiako Mikel García. Ongi etorri biei. Mi esker. Azteko Amama, Amama gora, Amama bera, bueno, ea zuei zer iruditu zaizuen, zuri Uxue? Nire dituzten ideia oso polita azkala. Asko gustatu zitzaidan nola landu duen belaunaldi desberdinen arteko austura edo inkomunikazio hori edo. Eta gustatu zitzaidan asko nola barneratzen zituen alabagaztenaren bideo artea edo bueno, egiten zituen lan artistiko guzti horiek asko gustatu zitzaizkian. Eta igual faltan botan un pixka bat, pelikula aurrera zi joanean pixka gehiago sartzea horrelako zati horiek. Eta ere asko gustatu zitzaidan hasierako pixka ipuin itxura ematen zuen kontakizuna amamak nola ematen zien kolore bat ala bat asume ala bako itzari, hori ere asko gustatu zitzaidan. Eta igual pixka gerra dut zitzaidan kostatu zitzaidala pixka pertsonaia batekin identifikatzea edo pixka empatizatzea, ez? Hasieran ematen du alabarekin zoazela, baina momentu baten ikuspuntu aldatzen da eta aitarekin zoaz. Eta pelikula erdia gutxi gora bera aitarekin zoaz, eta ikusten zu pixka bere evoluzioa, nola dijoan aldatzen, azkenan gehiago empatizatzen nuen aitarekin. Hasieran badiru... Zurrunarekin. Hasieran badiru pixka antagonista, bueno, antagonista, o pixka gaizto papera egiten duena, baina ni hasieratik anberekin joan nintzen, eta gizaratik, eta hor duen ikuspuntu aldatzen duena, eta pixka eta laba desagertzen dihoa pixka bat, nola bait. Eta, oso zutetan hori, aitarekin eramaten zuen ibilbidea. Zu, Mikel, baita ere, kandidorekin bat egin zenuen, edo... Ba, neri bai Kandido Uranga eta bai Iraia Elias, ez diala bi protagonista nagusiak asko gustatu zaizkit, aktore bezala egin duten rolean, ez? Neri pelikula gustatu zait, pixka bat baserri munduaren gainbehera eta belaunaldi berriekiko haustura hori, ez? Nola planteatzen duen, zeren aldi berean baita ere planteatzen du, bueno, ba, mundu horren jakituriaren eta ondarearen transmisioa ez dela eteten, ez? Naiz eta haustura bat badagoen hor. Eta uste dut, gaia bera nola planteatzen den, ba oso ondo dagoela, ez? Eztabaidarako ere aukera ematen duela, ez? Pixka bat, bueno, ba, gure munduan, egungo munduan, edo etorkizuneko mundu horretan, ez? Ba, aurreko guztitik zenbat jaso behar dugun, edo jaso nahi dugun, edo, ez? Zer nolako munduare ekin nahi dugun, eta hori guztia, eta baita ere nola... Bueno, hori guztia nola plasmatzen duen, azkenean egia da, ba, serri giro horretan dagoela kokatua, eta irudi oso ederrekin eta oso poetikoekin jokatzen duela hasiera altunak, ez? Eta imaginario oso bat sortzen duela, gaina imaginario bat referentzia asko dituenak, bai Oteizari, Vicente Amestoiri, Julio Medemen behiak pelikula ere hasiera altunak berak aipatu izan du. Bai, nabarmen. Elkarrizketetan hori da nabarmen, ez? Eta imaginario oso eder bat eraikitzen du eta ba, ne gustatu zait, bai, bai. Nola egin duen batez ere baita ere, imaginari horretan gehitu behar da, ukitu oso simbolikoa eta surrealista ere badaukala, ez? Bastante, bueno, altunaren seioa ere badala nola bait. Eta hori nola uztartzen duen narrazio klasikoa eta ukitu surrealista hori nola uztartzen duenetan, nik uste dute asmatu duela eta ematen diola puntu berezi bat, bai. Aipatu zuen empatia eta oso kontu interesgarria da, zeren bueno, irakurri dugu hainbati dagoeneko aipatu dutela, baserria, guk euskaldun bezala, pertsonalki, izan badugu iraganean, gure familiak izan badu baserri bat, akaso, filma modu batera ikusiko dugu, edo beste batera, baserri hori gure sustraietan ez baldin badago. Sentsazio bera daukazu da, legia, identifikatzeko aukera izan dezake baserri mundu didatorren pertsonak? Nik uste ez ez. Ez, eh? Osa, ni ez nator baserretik adan, eta aitarekin nindoan. Baina nik uste zabalagoa dela, ez? Azkenean, kanpotar batek ikusten malen badu baser munduare igual ez du bizitu, baina nik uste uler dezakezula aitaren tradizio edo itxitasun hori beste edozein tradiziorekin edo baserritik alden dutare, bai? Osa, baserrian kokatu du, baina ez dut ikusten horren beste baserria den gaia. Zure ustez, Mikel? Bueno, nik uste dut, pelikula askorekin gertatzen den bezala ez, lokaletik jotzen dela, baina gero lokal horrek universaletik ere asko daukala. Eta uste dut guk hemen baserria modu batera ulertzen dugula, baina bueno, baserria edo mundu hori, ez, bueno, beste leku batzutan ere eman dela.
usteet eta espero dut ulertuko dala, baina nik ere pentsatzen dut agian arrisku hori egon daitekeela eta igual ba ez dakit segun ze begietatik ikusten den, ba folklore utxean gehatzea edo folklorismoan edo bai hori da, ez harrapatzea igual mundu tradizionala oso azaleko ikuspegitik, baina nik uste ez benetan aipatzen dena dela gehiago zerbait sustraiera eta sakonerago doana, gehiago gure iraganaz, ez, jarduten dana, baina iraganean ez dana gehatzen, ez, gustatzait pixkat behar nola egiten duen, ez du idealizatzen mundu hori bat ere, baina mundu horri ere ez dio uko egiten. Ez, orduan horretik esaten nuen leno, ez, ba, mai gainean jartzen den ez da bai da, ez, azkenean, ba, hori dana, bueno, ba, eraikin nahi dugun mundu honetan, ez, nola txertatu, baina espero dut hori ikuspegi folklorikoan ez gehatzen. Argi dagoen ama, aupatxe beste ikusi duenak, eta hori espero duenak ez duela lakorik topatuko. Ez, inolaz ere, ez dauka zer ikusirik, ez. Alegia, baten batek agien behatzak harrapa ditzak ez, eren ezagutzut ezagunen bat, hori izan zidala, ez? Hau patxe beste eren hildokoa izango da, ba ez, oso bestelakoa da. Bestelako filmak ere baditugu, zinemaldean jakinan bezala, zurekin jarraituko dut, Mikel, zeren Perlak sailean, ez dakitain bat edo bintzat baten bat ikusi duzula, zer berezik ikusi duzuna? Bai, bai, ikusi ditut hor bat baino gehiago ikusi ditut. Ola baten bat nabarmentzekotan gustukoa daukadalako Me and Her and the Dying Girl. Eta desente gustatu zait, ez? Nik argiarako egin dudan kritikan jarri dut bueno, dala ola emozio goitibera bat, amaieran bihotzean tximiko bat uzten dizuna. Ez, azken finean komedia dramatiko bada eta uste dut oso modu naturalean eta egoera bortxatu gabe ba, barrea eta negarra eragiteko gai dela, ez? Azkenean oso divertigarria delako, baina aldi berean oso unkigarria eta oso sentibera, ez? Kontatzen duen historia da bueno, ba, adolescente amerikar tipiko batena, Greg izena du, Ameriketako instituto tipiko batean, eta orduan bere aukera da, ba, pixka bat urte zailoiek, ez? Instituko urte zail horiek erraz pasatzeko, ba, ikusezin bilakatzia. Alegia ondo eramatia denekin, baina gehiagin implikatu gabe. Eta kontua da, bere bizilaguna Rachel, ba, leuzemia daukan bizilagunarekin, ba, harremanean jartzen danian edo, ba, laguntasun horrek irauliko dula bere mundua. Eta azkenean zuzendaria jorratu ditu negaiak betiko gaia dira, pues, laguntasuna, neraben kezka eta beldurrak, familia, harreman sozialak, baina kontatu du oso modu, nire ustez oso modu ederrian eta berezian, ez, bueno, ukitu komiko askorekin, pertsonaiak ere berezia dira, sentiberatasuna ondo txertatua dago, eta gero kuriosoa da nola erreferentzia zinematografiko asko sartzen ditu, ez, protagonistak eta bere lagun minak egite dituzte pelikula famatuen bersio kutreak, egite dituzte, Institutuko bi lagun, ba, dedikatzei anakola oso film adiktuak dialako, ba, pelikulak egitera. Eta orduan, bueno, pues, referentzi zinematografiko pila bat sartzea, ez? Eta horre ere joko bat badago ikuslearekin, ez? Ba, zenbatzaren gai identifikatzeko, ze pelikula asko agertzea, modu ezberdinean, tituluak aldatuta, eta oso xelebria da, baina aldi berean oso oso onkigarria azkenean pelikulan, ustez. Xume, bururekin, baietz diozu. Ikusi duzu filma? Bai, ez da? Ikusi, ni bai asko. Bat egiten duzu, Mikelekin? Bai, Perletatik ikusi edan eta nik ustez gehien gustatu zaidana bai hori zona. Eta gero, beste bat aipatzeko lan ikusen un Truman, 60-60 gana bai, pila gustatu zitzaidan. Bai, kritika hona jaso du bintzat, oro korrean gainera. Ez ki, bueno, Ricardo Darín eta Javier Cámara... Eta Txakurra? Pasa... Txakurra ere bai, Txakurra ere bai. Eta prentxagarrekoan entzun un, duela hiru hilabete ola hil zala. Ara? Eta bai, ekarri zituen alaba, Txakurraren alaba, egiteko ba, fotokola eta ola egiteko, kristonantza dakaterako. Eta bai Ricardo Darín emozionatu intzan prentxo horrekoan. Guztetako eta horrekoa jarri zituen dana negarrez hasi zelako. Eta Txakurra bai mundiala, baina aktoreak. Pasa bat. Perretan badago beste daipatu nahi duena zurekin, Sicario. Uste dut Denis Villeneuven zalea zarela, Mikel? Bueno, zalea baino, egia ze Denis Villeneuve euki genuen hemen Prisoners pelikula orkesten, eta Prisoners gustatu zitean bai, oso ona, eta thriller, bueno, suspentseko thriller ona izan zen. Baina nire ustez aurten ekarri duena Sicario bueno, ez dakit maila baxuagokoa, baina niri behintzat ez zaitein beste gustatu, ez? Jorratzen duena da pixka bat narkotrafiko mundua, orduan oso ituta gauden gai bada, alegia Mexikoko narkotrafikatzaileak eta polizia estatu batuarrak eta gerra zikina, ez?
eta ba pelikula batez ere tiro violentzia eta ezusteko josita dago. Ta ordun nik uste dut generoa gustatzen zaienentzat pelikula handia dala, eh? Baina bueno, generoa igual hainbeste gustatuko etzaionarentzat, egia da baita ere, tensioa mantentzeko gai dala, eh? Bi orduz pelikula ba ikuslea aulkira peauta dago, eta hori ere ez da erresa, eh? Zaude horre nahiko tentsioa, baina esan dagoen. Nik uste dut, niretzat aukeran akzio artifizioso egia da edo, eta pixka bat galtzen du, horregatik nahiago dut, iazko Prisoners adibidez. Bai. Benicio del Toro, ez zoiko papel batean dago, ez? Bai, nik uste dut ja oso etiketatuta dagoela, ez? Bai, Benicio del Toro, narkotrafikoa eta latinoamerikarra eta hola, bos, asko gustatzen zaien bezala Hollywooden, ba paper horretan jarri dute beste behin ere, baina egia da oso ondo egiten duela. Eta, bueno, ba hori ez, tipo iun, izgutxikua, eta, bueno, ja oso ondo ikasia dauka, ondo peatzeio, edo guk behintzaia horrekin asoziatzen dugu, eta ondo egiten duen papera da, bai. Bukatzea aldera, Uxue, zure inongo naiz, datozenetatik, ikusteko gure izango zuen filmetatik, bereziki zein nahi duzu ikusi? Momentu enten, dakakiston lioa zeintzuk ikusiko ditu da. Baina lehenago naiz komentatzen, oain mangautela amabitan Hitchcocken dokumentala, eta egia esan enekan pentsatu ikustea, baina gogoa azkat, orduan igual hori abehar ez dakitzen dut. Zure kasua, Mikel? Bai, ni Hitchcockena ikustean nioa bain, bueno, Hitchcockena baino, Hitchcocki buruz egungo zuzendariek eta zer esateko daukaten. Eta bihar adibidez, bihar dala Woody Allenena ere perletan estrenatuko du. Uste dute oso zuzendari irregularra dela, ze hainbeste pelikula egite ditu, ez? Ba, batzutan ni baitute pelikula kutxun batzuk Woody Allenena, beste batzuk ez zizkiana bate gustau. Orduan aber zerekin zer ekartzen duen aurten eta aber zer daukan esateko. Bai, ez usteko jauna da. Xue, aipatu behar da, zinea.eusek sari bat jaso berri duela berriki. Kontseiluak eskainetako euskaraz bizi nahi dut film lehiaketan. Bueno, bada zerbait eta agerian uzten du atarian egiten duzuen lana. Hori da, ba, alde batetik oso pozti gaude, ze bueno, beste urtetan eman izan zaie pixka trajektoria gehiago dakaten ekitaldia dira. Eta aurten ba, bi urte sortu zen zinea.eu, eta orduan ba, pixka da motivazio ekstra bat edo ez, jarraitzeko lanean. Zimarratu behar da, euskarazko filmak ez ezik, bestelako egin buruz ere, kasu honetan zu kritikari bezala idatziko duzula. Bai. Euskarazko, bai. Hori da, euskarazko filmak bali madago, ba, horretan zentratzen dira, baina denetak idatzen. Irik eda, eta ematen duzu aukera baita ere, bestelako filmak euskaraz irakurtzeko, argia.eusen ere, jakina den bezala. Eta ikusiko dugu datozen egunetan, ea begizuloak handitzen zaizkizuen, gustua mantentzen duzuen, eta erritmoari segika aritzeko gai zareten. Uxue eta Mikel, eskerrik asko beti bezala, eta animo! Eskerrik asko.